zer da kroketa bat? Claro, kroketa bat ez alda, a ber, igual esatea zu ez, ez ni ez naiz sukaldaria, baina ez alda alta kozina. 18. mendekoa, 17. mendekoa, baina da gauza bigun bat barrutik, bere zaporeak egin behar dut, kanpotik kurruskaria, gogorra eta teknologikoki bada gauza bitxi eta lortu bat, osea, ez da edozein tontakeri. Baina bestetik ere, kroketa da atzoko sobrak aprobetxatzeko truko bat, ez? Nazte ez dena, enpanatu egiten duzu eta orduan, kroketak dauka alde zientifikoa, historikoa, kroketak ez dira egiten beti bexamelakin. Batzuk bai, edo segun nun egiten dute patatakin. Edo kroketak egiten dira, egiten ziren garai batean patatakin, eta gero dago Luis de Bechamel, broma ematen du, baina existitu zen, konde bat, edo duke bat, eta bere sukaldariak hartu zuen, ez dakit berak asmatuta edo ez, baina hartu zuen teknologia kulinari hori, eta eraman zuen beste zea batera, ez. Orduan nik programan esaten nuen, nik ez dakit Mozartek nik jaten ditudan bezalako kroketa jaten zituen, edo ez, edo patatakin eginak etala, baina Mozarten garaian kroketak bat zeuden. Eta kroketa da, bueno, pues, gauza bat sofistikatu xamarra, ez? Nik galdera botatzen dizuet, zein da berotegi efektua gehien eragiten duen molekula, kimikoa, sustantzia kimikoa. Eta denok ezagutzen dugu, ez da hexafluoruro de, ez. Da superarrunta. Idearik, nik sorpresa eman nun. Ura. Ur lurruna, airean dagoen estetasuna. Bai. ¿Eso es lo que más produce? Eso es lo que más produce. Eta eskerrak horri, porque urik ez balego atmosferan, gure temperatura bataz bestekoa izango zen -19 gradu. Hor zingo genuke bizi. Baina horri esker berotzen da. Kimikariek hartzen dutenean airea eta analizatzen dutenean egiten dutena da lehortu aire hori. Eta aire lehorra, osea, urik gabe gelditzen dana esate dizute. Dago, nitrogenoa, 180, eta CO2, pues hoxe, 200. Duela 4 urte, 5 urte, ez dakit zenbat urte diren ja, erabaki nuen adimen artifizialak izan behar duela lekua zientzia programa batean. Oso importantea zela. Eta pasatu ditut 3-4 urte aldarrikatzen iraultza batean bizi garela. Hau aldatzen ari da, adimen artifiziala potentziatzen ari da, aldatuko digu dena, ez gara konturatzen baino hor dago, ez dakiz zer, eta barne kritika pixka bat egingo dute, Luiaren ez ziaten kasa hondirik egiten. Informatikariek bai, haiek adimen artifiziala egiten dute, eta erabiltzen dute itzultzaileak eta egiteko, ez? Baina bestela, bueno, genetika bai, medikuntza bai, baina adimen artifiziala bai. Eta batean gertatu zait boom hau. Claro, nik kolaboratzaile daukat Gorka Azkune, dela informatikari marabilloso bat, zuekin egon dana. Gorka oso, bueno, ez dakit ona dan edo txarra dan bere lanean, ez naiz gai ebaluatzeko hori, baina komunikatzaile bezala oso ona da. Eta pila daki. Eta orduan, egin genituen programak ulertzeko garai batean hasi zala adimen artifiziala, baina ordenadorek ez zeukatela potentzia nahikoa horri eusteko, ez? Eta orduan gauza batzuk egin ziren, baina gero abandonatu zen pixka bat. Igual parkin batean sartzen zenutenean kotxea, igual matrikula irakurtzeko programatxoak oso zarrak dira. Horiek bai, holako gauzak sinpleak egiten zituzten programek, adimen artifizialeko programek. Baina gero batzeukan aplikazio handirik, eta bapatean, claro, ordenagailuek potentzia hartu dute,
konputazio ahalmena, deitu nahi duzuen bezala, eta orain egin daitezke gauza harrigarriak. Entzuten ari gara pila bat adimen artifizialaren alde txarrari buruz. Eta ez dugu entzuten alde onari buruz. Baina nire sentsazioa programak izan da eta Gorka Arzkunerekin egindako elkarrizketa guztiekin da alde batetik daukagula gizartean dagoen eztabaida hori, baina bestetik dago lan akademikoa. Ikertzaileek zertaz ari diren. Ez? Hemen chat GPT eta zer egiten duen eta zer ez duen egiten eta nuen engainatzen gaituen da nun ez, baina hori ikertzaileentzat ez da gertatzen ari den zerbait. Bale, bueno, baizik eta beraiek ari dira bueltaka ematen teknikoki nola egin beste gauza batzuk. Eta asmatzen ari dira estrategiak ikasteko, programek, makinek ikasteko, adibidez jartzen dituzte bi makina elkarren kontra ikasten, tipo polizia ladron, edo falsifikador polizia, tardun sistema batek ikasten du falsifikatzen besteak, ikasten du antzematen noiz dagoen falsifikatuta, eta horrela bata besteari entrenatzen diote, eta lortzen den emaitza flipantea da. Hori ja urteak da dela gansareak deitzen dira, hortaz inorrak ez du hitz egiten kalean, ez? Gansareak ja zarra dira, bueno, hori kontatu dizuet, baina, en fin, hori zarra da, ez? Lortzen ari dira adibidez, irudiak konpontzen, nola esan, sartzen baldin bazeate endoskopia bat egiten baizute, edo resonantzia bat ospitalean, eta hor atatzen den irudia, baldin bada hola pixkat borroso, edo granulatua, eta ez da ondo ikusten nun dagoen gaixotasun bat nun ez, edo, adimen artifizialak hori garbitzen dizu eta erakuste dizu oso ondo. Eta ez du faiatzen. Nire sentsazioa da, gure gizarteko eztabaida hori, ez du islatzen benetan alde akademikoan gertatzen ari dana. Hori da nire sentsazioa. Eta nire sentsazioa da, beti izan garela horrelakoak. Hiroshiman bomba nuklearra bota zutenean eta bomba atomikoa, Nagasakin beste bomba bat zen, etzan uranio, zan plutonio. Hortik aurrera bukatu zen Bigarren Mundu Gerra, baina hasi ziren probak egiten H bombarekin. Hori ja zen fusioa, ez zen fisioa. Zertaz izan gizartea, eta beharrezkoa zen. Zan, gerra hotzaren beldurrarekin, eta ai ama, pikutara jungo garen, edo ez, eta hori eztabaidatzen. Baina zientzialariak eta kasu honetan armadak, beste zerbaitetan nahi zien pentsatzen eta beste zerbait montatzen. Eta niri iruditzen zait interesgarria jakitea zer gertatzen ari dan, gure eztabaida kalekoa hori aparte utzita ere. Zientzia fikzioan islatzen da ze kezka izan duen gizarteak momentu oro, ez? Eta zientzia fikzioak izan duen, adibidez, 70. hamarkadan, klonazioari buruzko buma. Klonazioa etzan errealista, ezin zen egin, baina nobelak eta aztertu zituzten arrisku guztiak gizartearentzat, ez dakiz erola. Klonazioa etorri da 30 urte geroago, eta, ez gaude, nik ez ditut ezagutzen klonak kaletik, ez? Orduan, ondo dago, eztabaida hori, baina hori zientzia fikzioa da, hori novela da, hori fantasia, baina beste zerbait ere badago.